Bueno, amentxegaz, bitxorrekun berriaz, aurrera kontrera berriaz, gaur aurrerak osabe galdura utzeta bat, ongun Euskal Idiazabalen kontra, beste partido gogor baten, sobre todo tramo finalin, da amentxerak hau aurrera kontrenadori, dirazpen batzuk etxeko. Bueno, bitxor, gaur beste partido bat galtzen duguena, utzeta bat, eta, bueno, esan da, Euskalunan antzako partidu, da, bueno, ez da beste deskripzioirik. Bueno, eso esatez, ha sido más de lo mismo, aurrera dominaten partidu, aurrerak aukerak etxen, baina, ez dugu esparu sartzen, partidu gatxara irabazti. Esparu sartzen asko jota, lortu genkenara 0-0. Eudak oportunia baten sin más sartura degola, eta 0-1. Más de lo mismo. Geugo oportunia egin, eta ezin goli sartu. Hasi zase, konzentrata kanporti xan, gero aten zen je joku, Idiazabalek ez dago kasi nioiri genera, eukizue aukera iklaruena Anderlakana, tiro cruzado baten bitxartez, lehenengo zatiko erdialdin, da Idiazabal timidamente urratzen junde Andertubon porteide, da eselako beste destakateko ez daion, da beta horrekukin beste asuta. Anderlakan oportuniai, gero badine gero beste buruaz, defentzia emotza lata kanpa jundana, hortxe ongaz, oportuniaik egin jouz, baina ez du sartzen da, lehenengo denporan 0-0, eta baina ni pentsatu, eta aurretik juteko morun eukiro zela oportuniaik. Gero biharren partidi izan da, cambio total, aurrerak egin jau lehenengoko abizu, da Idiazabalek eukira partiduko lehenengoko oportuniai, gero 10 minuture Idiazabalek eukira beran gola, dirakan bitxartez, pase luze bat rematata, gero hortik atentzen je partidu, Idiazabalekuk defensivamente jundiz, a la defensiva, da gero sufritzue, Inigo Gamboan espulsinoi, sake demanda protestatearren, eukizu zeuen okasinoi, da gero Mikel Badelak faiaban penalti bat, atzanengo minutun, eta eselako beste remate bat eukiro Mikel Badelak, da beste porrot bat etxin, da horrengoko partidun pentsatea, ia gauza kondo ataten dugu zen. Ni pentsatu, biharrengo zatikuia nahiko impresionant izan dela, eudak erraziatik atarabe baloi bat, Ander Prietoi, penalti fallarou, beste remate bat badine, beste remate bat ibaiena, orduan, ni pentsatu, generau zela oportuniai, baina, lehen komentatutena más de lo mismo, ez gaz, un momentu ratxan gola sartzeko, eta hortxe amaitzen da, sin más. Urrengo partidu, Mundarron kontra, lehenengoko alize jokatzen zuen euren kontra, Zarkumendegin, bertan Astigarragan, da hortxe junbierde, novembreko lehenengoko partidure, da horra junbigaz, hemen ezin izan duen atatea, da setembreko atzanengo astetik persegiten duena, garaipena. Gu beti juten gai irabaztea, hori dudaik ez euki, un momentu bat, tranquila hartzeko, partido galdure, ni pentsagot jugadorik, animan berdizela un momentun, eta martesenetik eta horrea ja, urrengo partidun pentsata, irabaztea jungoaz, hori dudaik ez euki, baina, ni pentsagot bizka eta purtsu bat suerti berdu zela, porque un momentun faltatzen asko. Bitxorrekun berri, eskerrik asko eta sorteon. Eskerrik asko zeboi.